Kaixo lagunok eta ongi etorri txorienera. Gaur, atzo gozo bukatu genuen da gaur? Bai. Gozo. Gozo jarraitzuko. Bai, baina gozo. Gozo, a ber, nahi dut esan txorienen beti gozo, baina batzuetan gozoa, eta ez batzuetan gozo gazia. Gozoa eta goxua. Bueno, Ezta? ingo duguna da hori, errezeta bat gozua, nik atzo plunkeik egin dituen, olako bizkotxo trinko atein nuen, eta gaur asmoa ateratzen bazait, olako bizkotxo aizetsu bat egingo dut. Baina ez dakit, ja, dagoeneko 3 aldiz egin dut, eta aurrenekoan bakarrik atera zitzaidan ondo, baina ez dut, aurrenekoan da, ze ondo atera zitzaidan, eta beti ez dut oso zaila dala. Haundia, ez da? Bai, gehiagotan ez dut atera ondo. Bueno, ondo, gozua dago, baina ez da... Gaur? Ikusten dena. Bai, hori, tarta bat ingo dugu. Bueno, zer ingo dugu, nola esango, gazta tarta japoniarra edo deituko diogu, ez? Fruitu gorriekin. Eta hori azkenean ez dakit, sare sozialetan da, desente ikusten den errezeta bada, eta da horrelako bizkotxo bat, berez bizkotxo bada, eta xamurra ikusten da, eta, etxean eiteko baduka bere, komplikazio txikia, zailtasuna bai. Azkenean labearekin jolastu behar duzu, arrautza zuringoak ondo arrotuta sartzea garrantzitsua da, gero osagai arraro bat erabiliko dugu, erabili aldala limoi zukua nahi izan ezkero, baina, kontatuko dizuen nola ingo dugun, eta gero animatu eta bintzat goxua geratzen da, intzazu etxean. Lehengoko por bat Maria Bainuen jarriko dugu, eta hor deseingo ditu gazta urdina, gazta krematsua, gurina eta limoia sala. Hauen hasi direnean, 6 arrautza gorringo dituko ditugu. Jarraian, glas azukrea. Ondoren, horren gainera baetuko dugu irina tarto almidoia eta ondo ona hasi. Esnea gehitu eta geroko gordeko dugu. Gero 6 zuringo azukrearekin da tartar kremarekin arrotuko ditugu eta hori aurreko nahasketari gehituko diogu. Maria Bainuan laberatuko du 200 gradutara 18 minutu. Labea jetxi 160 gradutara eta beste 15 minutu izango dugu. Labea itzali eta ordu erdi horru izango dugu dena. Atea zabaldu eta ostu arte tarta bertan. Hone bauka komplikazio, ez daukana da, saltzak ingo ditula fruitu gurrea, limoizukoa, azukrea eta uran hasi, irakin eta birrindu. Hori erreza da, baina gazta tarta egia esan, baina denborekin, labean lehenengo 200 gradutara 18 minutu. Luzia izango da. Jetxi. Berez tontakeri bada, Tontakeri bada, baina, karo, pausuak dira, gero hori hemen ikusi da betxo. Maria Bainuan daukagun ura. Hemen, berez bereiek egiten dute gazta kremarekin, 250, baina nik gazta urdin pixka deitzen dio. Hemen biurria bai, zigor bere biurrikeriekin. Zapore gehiago mateko. Ziur ikusi itxuzuela interneten eta ez dakit Japonian egolzarien, baina bauki horako gazta tartak izaten die oso arrotuak, oso esponjosoak, altuak, eta bai, ematen dabe horako, ez dakit, laino bat bezala, ez da? Bai. Zaten die, holan oso biguntxuak. Nik ikusi ditut, ni saiatu nintzen konfinamentuan birritxan egin nauen, eta geratu jaten, ez dakit umela gero jeitxin jaten pila bat, eta nik balkan lagun bat unibertsitatekoa Patrizia, eta berak ez dakit kozinatzen, ez dakit esebe zeitzen. Eta ondo atera zitzaion. Eta hori da bere errezeta beti ondo ataraten jakona. Nik ez da izeati da, baina egia da nik saiatu nahi zenean, eta lehenguan ondo atera zitzaion da, baina zabala, eta egia da gero ordu batzu pasatzen dienen pixkanaka jeisten doala, Baina, ez da giran, saltzen dituzten zer botako dioten. Baina gero, egin dut beste 2 aldiz, eta bietan, bai, saporez bai, xamurra bala, baina jetxi dena, horrela jaiotzen da, eta horrela, niri gertatzen dena izaidan, berdina, ni bat laroekin neurtzen dituen, 16 urtekin bat larogei, eta oin ja bat 73, eta berantzan noa pixkanaka. Ziur izango dela. Gazta tarta hau, desberdinak dauz, ez? Gazta tarta desberdinak dauz munduan zia. Badau, gazta tarta euskalduna, labinakoa, ez? Nik uste dut hori dela labinakoa da, donostikoa. Euskal tartak, labina baino leheno, hemen itzen zin pila bat. Hori famatu egin da. Baina, famatu egin da. Gero daukau New York cheesecakea, ez? Estatu Batuetan, itzen dauen gazta tartia. Gero dau bat, Alemanian, deitzen dela, kontakotzut, ze dauka izen, bakitzu alemanez. Da, Ksekutxen. Nik uste dut pronunziazioa holan ez dara izango, beraz zuek jakiten badozue, bidali zuzenketa txorien abildua eitb.eusera, eta hor, basauen sukaldari japoniar bat, Tomotaro Kuzuno. Tomotaro, bai. Eta txef hori, joen zan, 60. hamarkadan
Berlinera, han probatu zauen gaztatarta Alemaniarau, eta berakin zauen bere bertsioa, eta hor sortu zen gaztatarta japoniar hau. Gero, 80. hamarkadan, izen zen oso ospetsu, eta ja, japoniar herrialde desberdinetan edatu zen, baina berez, hortik dut. Alemanian sortu zen, Bai, bueno, Alemanian badauki bertsio antzerako bat edo. Bera han inspiratu zen, gure Tomotaro. Egia da, zer izango dan, honen zehati batzutan jeisten dan, ni bai konturatu nahi zena da, haizearekin egin, badakizu gaur egun labeak 10.000 posizio dauzkate. Neriak ez, Bitu, neriak bai. Eta proba egin dut, etxian labia goitik eta beti berotu da, haize gabe, eta hobeto ateratzen zait haizearekin baina. Haize barik? Bai, haizearekin okerro bat ateratzen da. Orduan, betiko nik uste gozogintzako labeak ez daukate, gozotegitakoak ez daukate haizerik. Dira, beroa, goian eta behan. Orduan nik uste dut, horrelako gozogintzako labe batean, hobeto, etxekoan, goitik eta beti berotuta. Nik bi aukera dauzkat, goitik eta betik, edo itzalita. Beraz? Bai, zela be... Nire laba oso zerra da. Nik uste nuen olako lurruneko laba bat izango zen. Etxeko obra itxen dutenien, baina momentuz ez, berez olako baten ondo. Nik uste dut, zurean, hobeto. Bai, froga bietan egin dut, eta haizearekin behintzat ezai gustatu nola geratzen da. Oso ondo, apunta etxean. Bueno, hemen, dagoeneko hori aurratu hau aldatu nahi nuen, hor zuringoak gero arratuko ditugunak, eta oin, hemen, esan dakoa, pixkat jungo gara, eta gazta urdinana da, nik egia esan, probatu nuenean, errezeta originala, gazta zapore gehiegi ez dauka. Eta batzuk ez dute, hori izan daitakela baita bere arrakasta. Dalako oso suabea. Eda oso fina, azkenean bizkotxo bat bezala da. Gazta krematxoa botatzen jako, baina ez dauka gazta zapore hondirik. Bai, zuri ez baizut esaten gazta tarta badala, agian ez zenuke jakingo gazta, esango zen, badauka puntua gaztana, baina gehiegi ez. Eta gero azukre aldetik ere bai, geratzen da, niko apala da. Ez da holan azukre zapore gozo-gozoa dana, ez. Gero gabinetik ipentzen dautze holan azukre hautsa, eta horrekin zerbitatzen da. Bai, hori izaten da, holan tradizionala dana. Bueno, hemen, esan dakoa, Maria bainuan, gazta biak, eta... Zuk igual zuberokoa esango zu, baina zein da zure gazta tartalan gustokuena? Ni naiz betiko klasikoa hori gelatinakin eta egiten dana gaietak azpian. Horrek, Bai, ni labekua ez dana ez, beste hotzekoa naiz. Nik kiloka jan izan ditut olakoak. Egin ere bai, ze hori nire lana basan lehen, baina beste baino, nik kozinatutakoa baino gehiago gustatzen zitzaidan. Eta gaur egun, egia da, oraindik, juten basarolan jatetxetara eta oraindik, biak egoten dira, ez? Da galdetzen du, zeina, labekoa ero beste hotza, gaina gaietak ikustatzen. Azpian zegoen aukera bizkotxoa, ero ostorea, ero gaieta. Eta nik gaietan. Gaieta holan gurinakin. Eta gainetik marmelada purtsu batekin. Eta marmelada. Fruitu gorriena, ero olako bat. Betu baninaz, zure guztiz kontrakoa. Nik uste bat, labian doiena, gaietarik ez daukana, eta marmeladarik ez daukana. Marmelada gabe? Bai. Segatxik sartu marmelada bat gazta tarta on bat. Zapore emateko? Bai, aukeran aukeran saltzea gure gozu, hor dago aukera baina nik nahi xadot gazta tarta holandan bezala. Arrautzak, bertan, orain, lehenengo, hemen dauzkat, 150 gramo glas azukrea, azukrea hautza. Erdia, orain erabiliko dut, eta beste erdia gero zuringoak aurre arrotzeko gutxi gora era. Toki berdina da, beraz. Agor, eta lehen gaizki esan dut. Lehengo, esnea gehituko diot honei, gaina errezetan batean bebai bitu horrek, pentsatu nuen, hau probatu behar dut. Esnea likidoa nolan erabili beharrean, aurkitu dut beste errezeta bat. Esnea hautxian. Esnea hautzian. Eta ez dakit horre be igual... Testuriekin jolazteko azkenian, ez? Zerbait izango du, seguru. Zerbait izango. Esnea, barrura, 100. Eta orain, falta zizkiana da, hemen daukat, irina eta harto almidoia. Hauek, baetuko ditut, eta hemen hasiko ditugu. Eta gero ja, faltako zaigu, ondo arrotzia, gure zuringoak, honekin. Hau erderaz deitzen da, klemor tartaro. Hau erabiltzen da azkenian,
zuringoak eta ez geisteko. Eta honek ematen dio gorputza, zerbait arrotzen bauzue, mantentzeko. Espadaukazu hau, bota jozue koiarakada txiki bat limoi zukua. Ez da emaitza berdina izaten, baina ondo geratzen da. Eta hori saltzen dago olako pototxotan eta gozogintzako gauzak eta saltzen dituzten lekuan supermerkatutan. Ontxe? Bai, olako ontziba da, eta bai, hemen, kremor tartano. Bai, nik uste hori da gaina dauen bakarra, beti bardina. Bai, nik ez da besterik dauen, bai. Eta, bueno, ontxe, sukaldaritza japoniarretik, saltxeo japoniarrera. Zein da saltzeoka? Saltzeoa, bueno, danok ezagutzen dugu marikondo? Bai, ez. Bueno, taldean nik uste duten ez bai eda ez, azaldukot gure txorien eta rei. Marikondo da, neska japoniar bat. Mary Kondo, bai, Mary Kondo. Mary Kondo, eta, oindala 10 urte sortu zauen olako enpresa bat eta liburu desberdinak, zure etxe bizitza eta zure lantokia ordenatzeko, truko desberdinekin. Eta berak minimalismora jotzen dau, ez? Eta esaten dau, oso japoniarra, eta gainera esaten dau, gauza gutxi hau eukitzen bozu etxean, hobeto, ze horrek entzedotza lekua, maitasunari da, harmoniari da dauzka, olako pentsakera filosofiko asko, ez? Zoriontasuna berak esaten dau, etorten dala minimalismotik. Abiez, nik, dokumentala ikusitza daukat, eta esaten zauen, behitu, zuk etxean dauzkazu 10 liburu. Orduan, liburu bat hurbiltze dozu bularrera, eta sentitzen bozu zeo zer, geratzen zara liburuekin. Baina, bere funtzioa bete dauenean, irakurri dozu, eta ez dauka holan esangura bere zirik zuretzako, bota itxen dozu, da holan gauza gutxikin geratzen zara. Bere filosofia hori izan. Orduan, saukan etxea ordena, da beti izan da, bere gauzia, ez? Ordenan kontua. Eta ontxe ze pasau jako? 3 seme alabauki ditzu. Zu kontauko zu gero, 3 seme alabekin zela aukileike etxia, baina, aitortu dau, ez? Prentxara joan da eta aitortu dau. 3 seme alabekin ezin da etxe bizitza ordenauta izan. Hoi maximalismoa dauka, ez? Jostailuak, hemendik errapak horti botata. Eta ontxe lan asko daukala eta ezin dala ibili gumien atzetik eta estresauta da bila emakumia. Minimalismoan inguruan, legunean Leo Harlen aipatzen genduen, zer esaten zuen, hau minimalismoa da. Ez, hau ez dago dekoratuta. Hemen dekorazioa falta. Non daude jatetxetako urdai azpikoa zintzilik eta pipertxo hori xeruak eta garai batean hote. Jutizat, bambu ostu batzuk, nite gileta. Egia da, umeak ni lagun batek umea izan zuen, da bizitza aldatu izaigu. Bai, aldatzen da, zerbait aldatzen da. Eta, umekin erakutsi inalzai eraiei txukuntzen, hombre. Txukunak izetera. Txukunak izetera, nik olartzen du, nik ikusten du nire nola liburu artean da ordenagailuakin eta sukaldean nola ibiltzen nahi zen eta nola izaten dudan da orduan, momentu hortan, jolasteko momentuan da, egon behar da horrek, egon behar du moduan. Da, desordena antolatu bat. Hankasgora dagoela uste uzutana, baina ez. Hankasgora, baina galdatzen botzue. Nun dago irina, hemen, zangoz, hemen. Bai, eta beraie badakite jolasten nahi dira eta beraie munduan. Hori bai, gero hori jasoen behar da. Eta gurei, ez da izan, lehenko jaso gela, eta baina beraie badakite gauza bakoizan nundan, jaso gela, eta gero, jungo zaite jolastera, ero telebistan nahi bozu ikusi, telebista ikustera, baina lehenko jaso. Eta nik uste dut jasotzean ere erakutsi behar dala. Zu ordenatu eza? Neiko maniatiko naz, bai. Gustatzen zaizki gauzak, sukaldean nire gauzak danak behar dute gaina orden bat daramate, ze bestela ez dira sartzen. Bestela ez dira sartzen. Nire dauzkat sartaiak eta lapikoak eta modu batean, horrela jarri ezean, ez ziren sartuko danak. Nik umiekin eta ez da hitz, nik ondekan ez daukat umerik, baina etxe baten bizitzeko ez, bikotiakin bizi bazara, nik pentseta dut bixak, izan bizarela berdinak, ez ibiltzeko eztabaidan. Hau da, ordenatuak izaten basarie, bixak ordenatuak izaten basarie, ondo. Eta bixak desordenatuak izaten basarie, ondo ez duzu egingo eztabaida. Baina bat izaten bada oso garbixa. Da beste bat, apur bat desordenatua esan dezagun horrela. Hor etorten diez, eztabaidak, dago ez duzu egin, da bat abestien atzetik juetia, beti. Guk, etxean, bakuzunoa konpandu duen, nik garbigailua, sukaldeko garbigailua, esaten, hori nire kontu da. Osa, zu bete nahi duzunean, gero martxan jarriko nik, baina ustu nik beti.
Ero ez dakizuna utzi hemen gainean, nik jarriko du gero bere tokian, ze gero egia da, askotan, azten ez bilatzen gauzak eta ez ditut aurkitzen. Orduan, horre gauzak, holan, eta nire armarioa eta nire gauzak eta hor, bakit, nirea nik ondaukate jarrita, umeena kontrolatzen dut, berea da, orduan bera konpontzen da. Orduan, ni bere erropak eta jasotzen ditu danean, eta plantxein da gero, hoe gainean usten ditut, eta gero berak jasotzen. Eta bakoitzak hartu da izera. Bai. Baina, bueno, bai, azkenean, bueno, elkarbizitza, bueno, lana da, ez? Bai. Lehen jendea esate, gari batean jendea eskondu eta banandu indira, claro. Eskondu, eta lehenengo ongoa bakoitza bere amarekin bizitzen, edo bere gurasoekin bizitzen, eta ero junda bestearen etxera, eta ero ikusi du bestea dela, ez da, o zikina, o ez, bueno... Amak dana itxera, emaztiak dana itxera. Hortan, familia asko pasadia. Ero kontrakoa, ero gizon mutila dena itxera, eta hori. Nik behitu geixau ezagutza ditut mutilak. Zer? Ez da benak etxeko lanak eta itxan. Bai. Behitu guk, bako zer ukin gindun, eta beti zorionez, hori guraitak erakutzi zion, guraita etxeko Andre guraita izan zen. Beitu. Gure ama beti egin du lan, eta guraita egon zen, bueno, sasoiak ez zuela lanik egiten. Orduan, etxeko Andre guraita zen etxian, da jana eta berak egiten zuen, etxia berak. Orduan, bueno, txikitatik erakutzi digute, bueno, maia jasotzen, harrikoa egiten... Hori ez dala genero kontua, baizik eta... Denena eta... Danan erantzunkizuna. Bai. Eta guia, bueno, etxean bebai, umei da, bueno, baina 8 urte dauzkate, eta oea egiten hasi dira, eta... Bueno, pixkana sartzen dizkio gauzak. Beraz, esan zeike, naiz eta umiak auki, egon leikela etxia ordenauta. Bai, ez lehen bezain beste, baina izan zeike. Bai. Beraz, Mari Kondori, bueno, mesu hau bodatzen dutzagu txorienetik. Bai, hori da. Mari alda erakutzi behar zaie, eta bai, lana da, baina, bueno, berak esan du, bera iztirela, bueno, bikotea izango du, ez dakit, bai, agian bakarrik izan ditu berak, Ze gaur egun hori ere gertatzen den gauza da, orduan, bakarrik egon da, gauza aldatu itena, bina artean nik uste dut. Antxonteieriak esan zauen holako txiste bat, eta esaten zauen, basauen Koldo Mari izeneko herritar bat Euskal Herrixan, eta bere etxia txukunduta gero, izen zan Mari Koldo. Koldo Mari. Os! Humorea. Bueno, a ver, errezeta, nola doan? Hor esan dakoan, hasi ditugu gazta, gurina, esnea, azukrea, limoia sala, zer gehiago, horren ahaztu ditugu, eta irinak, hartu almidoia eta irin normala. Hemen zuringoa jarri dut tartar kremarekin, arrotzen, gero azukrea bota diot, eta, bueno, nik ulertzen dut, hor audio teknikariak akatu nahiko nagoela, baina eskandalu hau atera beharra dago. Ze hau oso garrantzitsua da. Errezeta ondo geratzeko, oso ondo arrotzea. Orduan, berak esate, bello, hau ez da lehimean. Hau, bello. Hau ez zaio gustatzen urgori. Izan pina, itxan erdian, eta gu holan apur bat atzera. Bai, baina, hori koldon besoa, urkon besoarekin, neurtzen duela, ia 2 metro, claro, egongo zen metro terdira, baina ni hemen... Beitu. Ingo bolan, abatu nire beste bezua. Ez, bitu, zuk itzein behar duzu, nik mikroa hemen daukadala, zu gara begira, eta bio gara begira. Bueno, a ver, nik uste dut hau, a ver. Ja ina dau, ez? Bitu koldo, urko dau. Urko... Aguanta, barai. Venga, ya está. Hola, nahitzaki dauka gero gehiatzen bada. Urkon kulpa izan da. Bai. Oso ondo. Ez, hau horrela nikua dago, dagoeneko arrotu zaigu. Botako txau errua. Baina berez geixau eitxoko aukeria badau. Bai, gehiago arrotu alza. Hemen azpian, papera jarri dut. Moztu dut bere diametrokoa, eta gero buelta emango diogu honi. Orduan, oin, garrantzitsua. Kenduko du Alaska hemendik, katumin gaina hartu, eta hau, zuringo arrotuak itxen dugun bakoitzian, gero katumin gainekin kontu zibilidea da gutxinaka nahastu bida, ze bestera jeitxingo jaku da ez jaku interesatzen, ze arrotzen ibili gara. Orduan, dana, altxatuta mantentzeko, hor gutxinaka, ez? Holan... Beti gora. Bai ez? Hosteleritza ikastolan holan itxen sotzen, ez da? Eskuakin?
Eskuakin? Honena eskuakin erakutsi zigute zala. Baina eskuakin honan atzamar artean da? Etzan gehiago apurtuko? Ez, baina itxi pixkat, hortartean, erlasatu iten zara, gero hartzen duzu liburua, bezarkatzen duzu liburua, galdetzen diozu liburua izan mogu zaude. Eskuakin, baina eskua janbarik. Gero txupoi marra. Ez, hori txarrik erixaba da, eta horren hildora kontakotzut, kaiten sushi janari katean gertatzen den arazo bat. Kontatu dira. Kaiten sushi katiak die honek daukienak ual garraitzaile bat, ez olako zinta bat, eta hor garraiatzen die plater desberdinak, sushi plater desberdinak. Orduan, hori maietatik doaz, eta zuk maian eseita zuk jarritxa zauz, eta hor pasatzen die plater desberdinak, eta zuk hartzen dozu komeni jatzuna edo gustatzen jatzuna. Orduan, ontxe TikToken egin ja oso birala, bidixo bat, mutil batena, da doia da berak hartzen da saltza, soja saltza botilla, aguan sartzen dau, txupa huitzen dau, da berriz usten dau, da gero hartzen dau beste plater bat zikintzen dau, da esku zikinekin ibiltzen daulan gauzak hartzen, da gauzak berriz usten, beste pertsona. Bezero batek bere maiti pasatzen ziren gauza bere hori egiten? Da hori, barregarri moruan, igon zaben TikTokera, baina zein pentsakakon hori barregarri xa, berari... Zentzundan bezala, ino bezi, ez? Eta, bueno, hor dago azkenean kaltia, ez? Ni egondan agolako jatetxetan, da egia da hori da, zu eserita zaude, eta mai guztien ondotik pasatzen agolako zinta garrai, eta hor juten dira platera, xuxiarekin, eta zu nahi duzunean hartzen duzu bat, zurea lengua guztien duzu, eta hor jaten juten zara. Eta gero ez platerrak kolekzionatzen dituzu, eta gero plateren arabera ordaintzen duzu prezio bat edo besti, ez? Plateren kolorian edo tamainan arabera. Orduan, ointxe, gero eta ospetsua hauak indie, badauz, olako ualgarraitzaileak aldamenean edo, eta zuk eskatzen duzu gurosuna, eskatzen duzulako pantaiatxo batera edo, eta orduan ekatzen dutzue zuretako aproposana dana. Zuk eskatu duzuna bereziki. Eta zerbitzaririk ez daukazu, hori ere... Hori Bilbon badau Fernando del Campo kalian, lagunekin egon nintzen, eta badagoelako robot bat, eta zuk pantaiara eskatzen duzu, eta robot bat etorten gatzu, horan zure janarixakin. Gero botoi batei ikutu da? Da badoia. Ze gauzak asmatu dituzte. Amaika ikusteko gaude. Joan gara. Hau, ingo esaben roboten batek honek olako gaztotarta bat. Bueno, hemen kakaoa. Azkenengo apurrontan, kakao pixkat utzi dut. Hori beste bihurrikeria bada, hemen gazta japoniarrak kakaoakin, gazta urdinakin. Hau ikusi dut nik egiten. Eta nik egiten nahi naiz, sukaldariarrek egiten zuen berdina. Honek izerringo du, hau hartuko du, mauka batean sartuko du, eta ia esan zu tarta hauek ez dituzuk zitan marrazki batekin juten direla. Marrazki barko. Normalian Japonian da holan, Doraemonen marrazkia, Hello Kitty marrazkia, hemen inbikau txorienen marrazkia, ez? Bai, txori bat ingo. Ez dakit. Nik marrazkia egiten oso txarra izan ez beti. Nik asko jote idatzi inaldizu zerbait, eta ala ere, idatzi ere... Eta zei idatzi bizu? Beto, originala izan behar naiz. Txorien idatziko. Osondo... Zei iruditzen zaizu. Bueno, hartzen dugu hemen, holako mauka batean, ero papelarekin egindako batean, punta moztuko dio hemen, eta, original izango naiz. Txorieneko gazta tarta japoniarra. Olala. Hau da, hoa. Igual letra ondixa esabitzeitzen, ez dakit. Dana sartuko jatzun lerro baten. Hemen kakao, pizketat! Hau, klasiko handi bazan. Bueno. Sartuko da. Orduan, justa batzolen inotzuten antxonteierian broma? Bueno. Koldo Marina. Mari Koldona. Bueno. Eskatzen beste guztau. Beste bat daukat, Venga, bota beste. Gabonetan esan zauen, Ibarren, Gabon jaixetan, errixa edertzeko, inbizagoela da argi guztitxak itzali. Bueno, hori izan zauen, da nire horrek egixetan grasi xamaz. Baina Ibar, eta arrasaten barrein izabien. Eta Euban? Euban ez da izuzalako egiten da. Bueno, hemen nahi duzen egin alduzu. Hemen berai egiten dituzte katuak, behiak, forma desberdinak, ez? Pandak. Politxa geratu da. Bueno, hemen, oin, garrantzitsua, Maria Bainuan.
Labea dago 200 gradutara beroa, goitik eta betik. Horrela oin? Habe, txupaiera baten hori ona, Bueno, bila behar nuen. Eta orain, kontu handiarekin, 18 minutu, 200 gradutara. A ver, 18 minututik, 18, eta gero, 160 pasatuko dugu, eta beste, 15 minutu, 160. Itzali, eta beste ordu erdi, bertan. Bien bitartean, zer egingo dut? Hau pixka jaso, eta horrelako fruitagurri saltza bat egingo dut. Honek ez dauka... Horrek kulis deitzen jakona, ez? Bai, fruitugorri saltza. Kulisa lodia hoa izango zen. Nik egingo duena pixkat gehiago izango da saltza kulisa baino. Kulisa pixkat lodixia hoa izango zen. Da, oinarri bezala edo gainien? Oinarri. Bai, usten di... Bueno, parkatu. Ez, Itali, utziko dirazu mermelada pixka boza, fruitugorria botatzen. Utziko zure errezeta, ez dakit, ni ba ez ba, lehen mermelada zeizula gustatzen esan duzunez, ba, ni ba ez ba. Zuri ze humore mota gustatzen gatzu gehiago? Lehen, antxonteierian txistiekin ez dut ikusi barra askorik egiten, orduan zezare gehiago. Leo Harlemena badakita asko zarela. Asko gustatzen zait. Humore beltza, txiste internoak, humore absurdoa, azkarra... Danete pixkat, ez? Ona baldin bada, naiz ona, ez dakit, baina... monologoak eta egia esan ona badira gustatzen zaizkit, pila bat. Ze hor, azkenian lanketa badagoela ikusten duzu. Ez da txisteak ikasten, txisteak, bueno, jakin aldituzu, ez? Baina monologo batean batzuk ikusten da, eta esatu zu, hori landua dago, eta praktikatzen. Eta praktikatu, eta hori da, ordua sartu ditu, hori bere buruarekin hitz egite, eta ero posturak, eta nola esaten dituen, eta gainera... Da, erritmoa, ahotza, jendeak itxen dauenean nolako, pausak, ez? Igual ez dago esaldi bat, gero pausa bat, eta jakiteak gelditzea tarte hori, tak. Bai, da gero esaten dago errez. Eta Leo Harleneraz nik guztu dela dira gauza askok oso gure egunerokoak, eta esatu horrek nire kuadrian, nire kuadriakoek berdina pentsatzen dute. Ero, ez oso identifikatua sentitzen ezela gauza askotan, esatu, horrela da, bueno. Limoi zukua, limoi baten zukua gutxi gora dela. Azukrea, 100 gramo, hemen fruitu gorriak, 150 gramo, eta ura gutxi gorera, 200 dira, baina gutxixo botako diogu. Eta gero, lodieraren arabera, lodiagoa ero finago behar badu, ur gehiago ero gutxiago. Oso no. Honek, ezer behar ditu, 10 bat minutu irakiten. Irakin da gero, birrindu ingo dugu, iragazi ingo dugu, eta esan dakoa, tarta, 200 gradutara 18 minutu. Gero, jetxiko dugu, 160ra 15 minutu. Gero, itzali labea, baina momentu batean ere ez ireki mesez labea ezertako, Ez ireki ezertako. Eta ordu erdi labea. Gero ireki eta hor utziko dugu osten. Eta gero, geizten bada burkon kulpa. Ze pasatzen gatzu. Gustoso. Triste, sabeiz? Como la leche. Urko, molesto egiten da! Oin bere errua dara esango. Hau, behitu, izan behar zen olakoa, alturan, onartekoa. Ta... Bueno... Txikitxuina. Hori da, igual, bateon batek, despistatu bat agabizenian, indaurako erditxik moztu da aspiku jan. Bai. Ez tozu zagutzen zuk, taldekuek edo. Bueno, hemen bai egiten dana da, ataratzen duzu moldea, ja, gozada honen labetik atera, jartzen duzu horrela, moldearen gainean, pak, buelta ematen diozue, kendu moldea, eta letrak eguzteko berriro, beste plater bat jarri, eta buelta ematen dizu eta gainekaldean hau agertzen da. Baina, bueno, espero dugu gozo egotea, hirugarrena ere, nik uste dut jarraitu behar da. Errezeta hau ondo aterako dut, eta zintzilikatu behar dut hemen gure Instagramen ero zintzilikatuko dut. Etxean egin dakoan, ondo. Bueno, hemen gure fruta saltza, azkenean saltza moduan egin dut, fina, ze marmelada entzun dut hemen jendeari esaiola gehiagi gustatzen. Salduko duelan pixkan. Baina holan, japoneko alderi, Horregatik indozu, Bai, noski, espreski horregatik gain nintzen egiten. Eta orain, tak, eta... Bueno, egia da, behitu. Behitu zako lehuna. Xamurra gehatzen da oso fina, baina bere, zuk guzti dituzu bideo batzuk da,
itogoto olako da. Horrek, auskalo jakin zenbat, igual honen osagaien bikoitza da, edo hirukoitza guiko dago, edo horrela txikatarako jaki bai, tamaina. Legamiak eta, mundu hori zu jakintzen duzu, ez? Edo igual molde, holan, estu hau baten, edo bate daki, alturian hola lortzen den. Bueno, kontua, hau da gurea, hori da. Zue probatu zazu etxean egiten, gehi gizti botako, zen nahi dut honan pixka, kolore hau politxa. Jo, ze politxa. Eta hemen daukazue, gure gaurko lehenengo errezeta. Bigarren errezetarako, Japonia inguruan geratzen gara, ez, Patrizia? Bai, joixe. Ba, hemen daukazue, gure gazta tarta japoniarra, fruitu gorri saltzarekin. Zondo. A ber, biteli, sartu diozu, emaion, parkatu. Puntatxo. A ber, gazta urdinana, ze moduz, naritzen da? Oso ona. Bai. Oso ona nabaritzen da, bai. Gainezke testuria da honena, oza, saporia oso ona. Baina honen testuria fina da, pasada bat, oso fina. Eta azukre pixka gehiago? Bueno. Ni botako nire pixka gehiago. Ez dago, Japoniarra azukre pixka gehiago bota jozu. 50 gramo gehiago, bai. Bai, baina hasien bakitzu, eskakila lan... Ez dira oso salea. Ez. Ontxeni, beste errezta japoniar batekin ator, baina kasunetan izango da gasixa. Izena bakitzu zen da. Ez que nire izenak grasixa pila bat ematu ez da. Buta. Ontxe kontakotzu. Kaixo txorien hementxe erakutziko zuet japoniar bandera beste modu baten. Ze uste zu bakarrik ekarriko zinula? Buah, zerango puntazo batia. Oso ona! Erritmo honetara, ETV kenduko zuen programi, kenduko zuen. Bueno. En fin. Bueno, ze prestatu behar digu, Patri. Goiz errezetara. Eingo katxu sandoa. Katxu sandoa da, errezta bat, da, ogitarteko bat, txerri frigituakin. Da, Yosoku sukaldaritza barnean dauela. Ez da, Yosoku sukaldaritza, Japonia sukaldaritza barruan, da, beste herrialde batzutako influentzia daukien errezeteak. Bai, Europakua, da Ameriketakoa, da olakua. Orduan, hau enbiu da kontakotzu zelan. Eta honekin, arrakasta izango dugu, ez? Ze katxuk hori esan nahi du, ez? Irabazi, arrakasta izan, hori da. Zerrezeta honekin, utzik ezin da egin. Ezin da inoiz. Nola ingo duzu, Patrizia? Lehenengo sekretua laukitan mostukot, irinetik, arrautzetik eta ogi birrindutik pasakot eta frigitxu ingot. Gero tonkatxu saltza ingot ketxupa, soja saltza, ura, Worcestershire saltza eta azukriana hasiz, eta gero ogisa saltzakin iguztikot, letxuga jarrikot, aragi pieza, beste ogitartekoa gainen, eta zerbitzatu. Arrakasta segurua. Errez, ez da? Bai, geratu naiz arrautzatik irinetik eta hortik, ogi birrindutu ingo duzula, ez? Bai, hau zikindu dugunez, hemen ingo gero saltzian gauzia, joango gara momentuz aragisa frigitzen, ez? Hori lengua. Eta frigitzerakoan nik pasakot irinetik, arrautzetik eta ogi birrindutik. Baina bai, egongo da aukeri eitzeko ogi birrindutik baino, eurak erabiltzen dago panko izeneko ogi birrindu berezi bat. Eta bai, lodixaua da, askoz kurruskari haua geratzen da. Hore, dendetan eta saltzen dabe, orako berezi bat bai, izaten dela nagetzen dako ogi birrindu berezia. Izaten dela, hola, napurtxo bat lodixaua. Bai, nik hori normalien erabiltzen, egisa da pankoa, dala aurkitzeko saiaua. Gero gehiago, benetako panko, hori da, azkenean, panko lez saltzen danak badaude, baina batzu daude. Bai, eta batzuk gainera gero osagaiak irakurtza itxuzu, eta badauki hori, azukria. Ogia izan beharren edo zer. Bai, da irina, da saltza dutzi, beste gauza batzuk. Eta azkenean, pankoa bakarrik da, ogi birrindua. Bai, hor lodiera batekin, ez? Azkenean hor lodiagoa geratzen dalako. Baina, batzuk askok esango dute. Txerri sekretua ogi birrindutik eta pasatu behar du? Bai. Bai, normalian Japonian eta itxen da honekin, zera. Xolomuakin. Txerri xolomuakin. Eta hau katxu sandoa, baina gero bebai daukie, igual, aragisakinen jakoa, guakju sandoa. Sandoa azkenean, sandwicha da, ez? Eta...
Bueno, kontua da, goigu eroina aipatu duzula, kobeko aragiak etakuan, Japonian izan ginenean, eta aukera izan genituen aragi zoragarri dastatzeko aukera, eta batzutan, hemen ikusita ze preziotan saltzen diren, nik ez dakit benetakoa dan hemen saltzen dutena hango izenarekin, han benetan garestia zirela, eta onak. Eta berezitasuna da, izango zanan, aragi gorri bat, baina badauka berezita honek sekretuan daukan berdina, ez? Horan, koipea sartuta aragi artean, ez? Horrek egiten du, horren xamurra izatea aragi hori, ez? Hori da. Eta hango behiak ero horiek, bolako infiltrazioak, baina hori da, ez da, bolako gorrizka baizik eta aragi gorria. Bai, harritu zindiana da, ze fin mozten zuten eta pisuan juten zila. Aragia saltzen dute jatetxeetan, pisuka. Ez daukazu, kobe, hemen txuleta egia da pisuara doala baita. Baina han xerrarekin edo zer aragia duenarekin, dana pisura da. Orduan zuk eskatzen dizu, hori. Nahi ditut, 70 gramoko xerra bat. Ero 200 gramoko xerra bat. Eta zuk horren arabera kobratzen dizut, Bai, garestia, aragian garestia, fruta de oso garesti. Koipe asko daukalago da, koipe ona. Niri, egisa da, sekretu bai, koipia daukala, niri dana ustea ez gustatzen, behitxu zelako... Bai, kanpokaldekua ez. Kanpokaldeko hau lodixa, bakarria txurixata da koipia. Eta niri, eskat hainbeste gustatzen, gero aguan ez da hain atsegina. Infiltrauta da gona, azkenian, ez? Hori da. Hor, barrenean sartuta doan koipe hori erabilizazue. Eta... Egunen batean, txuletan batero hartzen da duzue, eta koipea pila daukan, koipe horrekin egun batean inbar duzue, txuleta maonesa. Benetan, broma ematen du, baina probatu zazu egiten. Txuleta maonesa? Txuleta kroketak eta itxen dabe, baina txuleta maonesa zela. Txuleta maomen hartzen duzu, txuleta bat hartu egun baten, ez? Ero harakinei eskatzen duzu, txuletan kanpokaldeko aragi ondu horren koipe zati bat. Koipe hori hartu, sartai baten jartzen duzu, berarekin, koipea zer egiten da, urtu ez, koipea bilatzen da, eta olio horrekin maonesa bat egiten duzu. Orduan, zuk hartuko zen nuke arrautza bat, eta arrautza horri ekilore olioa, ero oliba olioa bota beharrean, txuleta urtzearen, olio hori, koipe hori botatzen diozu, eta maonesa bat probat atako zitzaizun, baina txuleta da, begiak izten dituzu, ahora ematen dizutu eta esatuzu. Dauka, maonesaren ospin ikutu hori, baina zaporea da euneko txuleta. Ikusgarria, eta bertan, ideia, polita, hau baserri berrikoak erakutsi ziguten hemen txorienen, eta ni gainez, lehenko programatan, zer da hori, txuleta, txuleta maonesa. Eta zuk baizera. Baizera. Probatzen dut, Benetazko puntazo, jendeak batzuk buruai ematen diote, padre. Batzuk buruai ematen diote. Beitu zein bioten hemen, zigor, lehengo, pasadot, arrautzatik, gero irinetik, eta gero berrizbe arrautzatik. Zen nahi dut, geruza bikoitza itxia, eta askozbe, kurruskari hau egoteko. Jendeak gero itxen dau, arrautza, ogi birrindua, eta berriz arrautza eta ogi birrindua. Baina niretako geruza lodixe gitxa itxen da. Orduan, Nikolan itxen dut, eta geixa aprobetxatzen da. Eta frigitzen doian bitartean, joango gara, saltzia itxen. Nik ez da maionesa txuletia ondo joengo jakon, Ez pentsau. Gaina sanguitz hontan, gitarteko batean, ondo doa, ez? Bai, Nik uste otolan, hori guagiu aragixakin? Bai, billo, horre, onzan, sasoi batean modan zegoela, tokipila batean guaigu aragia eskaintzen zutela, eta, hor pixka salaketa batzuk eta egon ziren, lehen eta behin ez dagoelako horren beste behi, horrelakoa naiz eta Japoniatik kanpo ere azten dituzten, ez dagoelako horren beste guaigu kobeko behi hauek ez daude horren beste, eta prezioa berez hemen zatzen dana, benetako izango balitz, garesti hau izan beharko lukela. Bai, Eta, nik ez da, aragiak ona die, baina hemen ere oso aragi ona. Batzukin zaben, horako ikerketa bat, eta esaten zabien, hori, etzala egixetakua. Igual sartzen sotziela, horako hamburguesa baten, euneko 80 txal normala, gero euneko bosta zerbait zaukala, baina hori danean, onda. Ni horatzen ez, bitu, zapatilla marka, zu grafenoa eta zentzun duz hitz egiten. Zeta? Grafenoa. Grafenoa ez. Ez da izo, grafenoa da, oin material bate, ja ez da izen maturte euskal, baina neko berria, eramale hona da, balio du bateriak eta iteko, eta oso harina da,
eta oso indartsua da baita, ez? Aha. Eta grafeno material horrekin, badago marka bat zapatillana esaten zuela, bai, gure zapatillan solak grafenoarekin egiten ditu. Esateko irauten duela dena. Baina grafenoa omen zaukan 0,02. Gezurretan beritzat esabizen, ez? Gezurra zuten esaten, grafenoa bat zeukaten, hori da. Baina honekin ere berdina, hamburguesa horiek, Kobe hamburguesa horiek, Kobea tartean bat zeukaten. Bai. Baina hori baino gerrao, badaude horreko piltxo horiek, ez? Hartozkoa daudena batzuk urdaiazpikoak indirena esaten dutena. Bai, urdaiazpikoa, atzetik pasau da, igual, hartu da erakutsi egiten diote, ez daukate ezer, ez? Dana dira azkenean, bueno, lehenkoan hitz egiten genduna, ez? Aroma artifizial horiek. Itali, holan bakarrik hori. Bai, holan bakarrik altzen bada, deitzen da tonkatxu. Bai. Baina, gukin behar dugunez, hogei tartekoa... Katxu sando. Katxu sando. Eta bitxu, hau, honek zelako zarat eitzen dauen, hau, kurruskari dau. Berez, hau eitzen dan bitartian, da, hemen jarri dut, letxuga purtxo bat zatitxu dut, da, oliba olio da gatzakin. Gordekot, eta hemen gure japoneko... Puntazoan. Puntazoan. Egingo duguna da, keptxupa. Vale. Lehengo keptxupa izango dela oinarria. Eta gero keptxupa, ontzeko, ingo tonkatxu saltza. Vale. Orduan, tonkatxu saltza han zerbitzatzen da, hori aragi desberdinekin, barbakoa saltza erara. Bai. Adibidez, orduan, hau ingo etxekua. Etxekua, baina, erreza. Erreza, vale. Orduan, keptxup saltza, hau da Worcestershire saltza, izaten da hori tartarrak eta eitzeko erabiltzen dana. Bai, antxoa daukala oinarrian. Hori da. Antxoa gazitua. Oso bizixa. Bai. Gero jarriko zau soja saltza. Bai. Gero jarriko zau azukria. Bai. Hemen beste bat, antzekoa teriyaki saltza. Beste klasiko handi bat, aragiekin dara biltzen dana, ez? Hane, eskenean baita hori, azukria, soja, mirin ardoa, gero dauka xakea. Bai? Bai, xakea dauka, eta hori mirina da ardo zuri batangoa niko goxoa, eta azukria. Eta hori da teriyakia bai, oiaskoa, lemunian lagun bat egin nien. Oiaskoa temperatura baxuan teriyaki saltza egin. Guxua. Zela ez. Bixia. Ogixau kenduko zau ertza. Normalian jaten da bakarrik honen sanguitxa, eta ez da plantxatik pasatzen. Ze jendiai hori igual harritzen dutza, ez? Jaten dala, ogitxuria holan lodixa, briotxantzerakoa dena, da moldezko ogia, baina apur bat loditxu haua. Orduan, honekin zerbitzatzen da. Nik uste dut horta behitu, nik sukaldari japoniarra miresten ditu dela, baina plantxatik pasako badukete ogi hau, irabazi ingo lukela, niri... Nik hau etxean egia daukat eta bai. Gaur klasikoa ingo. Bai. Eta gero etxean errepikatzea gure badozue da, ogixa apurtu bat txodortu, guk ez dutzu dugu esetzik esango. Orduan hau kanpora. Eta jasiko gara gura sanguitxa montatzen. Abona. Hau apurtxo bat gartezera. Eta zer igurtzi o saltza hor igurtzu dibarzen duen? Bai, hori da. Bai, zetiriakian bai egiten dena da, saltza horretan, saltza martzan egiten da, sukaldean sartegi batean jartzen da, eta gero frigitulo, lehengo frigitzen duzun, egiten duzun aragia, saltza horretan, gero irekin aldi bat eman, eta horrekin zerbitzatu. Hori da. Eta hemen ingo duguna da, ogia. Busti? Saltzakin ondo igurtzi, bi aldietatik, Bai. Osa, ez bi aldetatik ogi bakoitza, baizik eta sanguitxak aukiko dauela. Batzuk esaten daue, hamburguesa eta jaten da benean, ez maionesa gainien joanbidez, maionesa joanbidea oinarri bezala. Hemen saltzia doia gainetik. Azpitik, aldamenetik. Leku danetan, eta aragixan gainetik bebai, zantxartu etorriko. Hau guazeman gaur egun ez talako egiten, baina bestela daiola. Daiola, berzio on bat inalkoen. Eta hori gero aguan sartzeko, Biteli? Kusiko zu... Hor agua asko, zabaldu barra, nik esan dutzu nire agua txikia badala. 16 punto hemen josita dauzkat, holan. Zin dut horren beste ireki. Terako ez da zu plater bat? Bai, ikusi. Bai. Arrabolarekin eman aldi oso? Konfiantza. Txikia o handia? Holaxe. Eta gero zerbitzatzen da? Holaxe. Jak. Oi. Gauza bat, eta sekretua izaten beldurrik pixkat gutxi egin da jateko, Naiz eta txerria izan.
Benetan. Sekretua holan jaten da. Ez hau da gure katxu sandoa. Zaten dizut nik hau. Baietz mutil. Horan, ogisa apurba zapaldu eskuekin. Bain. Zona, Benetanko katxu, Arrakasta itzela. Hemen daukau, sandwicha, dugu gazta tarta postrerako, eta bixe zaukiko. Beste birrez dago zozior. Bihar. Bihar arte. Agur.